Hola zuek, zen moduz, ongi etorri beste bideo batera. Bueno, gaurkoan ingotzuet haul bat bintedeko gauzna, baina niotzuet erakutzi. Beste gauza bat ez dala bintedekoa, baina berrixa da, eta niotzuet erakutzi. Gauzak erakusten hasi aurretik, bi gauza, bat. Behitu ze kamiseta guai daukaten, Formol konpainiakoa da, jartzen da nire bizitzarekin ez dakitze egin, porque totalmente cierto. Eta gero begarna belarritxako honek, osea, que txula da, ba, nikin ditut. Osa, evidentemente hau indazuen, da ni jarri gat, pues, belartxeakoan gauza hori. Ingotzuet lehenengo erakutzi dana, erropa dana, eta gero probau ingot. Probauko ditut, en plan, outfitekin, vale? Lehenengo, a ber, eskatu nitxun hiru pakete desberdinetan heldu jat, eta lehenengoan eskatu nitxun bi praka eta peto bat. Prakak di hola, bastante neutruak, porque eske, me encantan praka estampauak, baina gero egunerokotasunia, pues, kombinatzeko eta holan nahiko zaiak dia, eta bueno, pues, oza, da, en plan, praka batzuk de traje bezala izango hasien, baina finauak, plantxauta dare berez, baina hemen, que ezin dut gehiago plantxau orduan. Bueno, ni plantxatzen dut con la plancha de vapor, de hecho, honekin, porque superrondo moldatzen naiz, eta horrekin itzen dut. Eta bueno, ba gero nire izango jat plantxatzeko beste plantxeakin, porque no puedo. Praka honek, dia hola neutruak, inoiz ez dut euki praka beixak, porque ez nahiz esan oso salia. Baina, bueno, hay que darles una oportunidad, honek aukeratu nitxun, en un verde militar, uste dut dala, kolore hau. Dia hola, pixkat kargo, daukelako men poltsikoak, baina gero men behian dauke gomia. Que otra opción es gomia kentzia, baina, bueno, ez dakit zela jantziko ditxuten. En sí, tipo, la ikusita zatut, que txula da, super politxak. Pues igual bai. Eta, hirugarren, bueno, petua erabilin eban, aurreko zapatuan, eta kuadarriako azok esan zuzten, que super politxa zala oso ondo. Eta egisa da ez nigual oso konbentzituta, porque petuak niretako inarte izan dia beti, beltza edo bakerua. Bueno, hau da, peto beix bat. Esan eban, hostia, que peligro. Baina eski da, super komodua, eta geratzen da, petua da, holan. Coño, al revés. Ontxe lavadoratik irten da, así que ez dago plantxauta. Holan. Eta horrenek bebai dauka hemen poltsiko bat, en plan kargo, eta bebai dauka, hau, beste, praka berdeak bezala. Baina praka honetan erosuen jaten, osea, komodua. Bigarren paketia izan dira kamisetak, porque beti erosten ditut eta daukat tendentzia erosteko beti jertziak eta prakak, baina kamisetik jaten baten garrantzia, osea, da, en plan, me la sudan. Gero, eroste dut anian kamisetak guaixak, hau, ba, superposik eta guai, baina, tio, ez daukat gero kamisetaiko la, que digas, ai, ba, que cute, bueno. Ba, orduan, erosi dut lau kamiseta, bi zetozen enpak eta gero beste bisa, pues solte. A ver, lehenengo basikoa, por lo más básico, diela, bi kamiseta honek, a ver, hau da, urdina, ikusten duzue, osea, bueno, hau da, ez dago plantxauta bez, dia, Stradivarius sekuak, eta dia eta M, baina eskenik hau ikusten dut, enano, osea, que a mi esto no me va a entrar. Baina, bueno, probau ingo, eta a ver zer moduz. Eta bestia da, berdina, baina berdean. Porque, claro, berdea, pues, udan, geratzen da superrondo, eta urdina morenita zarenian, pues, bai, orduan, pues ya, hay que ir mona. Va, que suena izela super estampauen fan, porque es que amo estampauak, o sea, de hecho estampauak kombinatzia bentsatzen jat, moda super on bat, baina oso zaila, porque, claro, a ver, esan jumbiar como un cuadro, es, baina jakin inbida da eramaten con estilo eta atrebidu. Bueno, va, ikusi noan, amzeta, hau. Es que una cosa, morea eta gorrixa, naiz super fan, oza, geratzen da super ondo. Morea eta la rosa, oza, gorrixa eta la rosa basan bebai, super ondo. Bueno, hau da Zarakoa, L. Super politxa. Naiz fana, olako tirantiena, porque hemen ikustegat, mitiko pliege, ba, eske, ulertuko zuen. Eta sujetadorian tirak batzutan behi ikusitzen dira. Baina, aprobamos. The t-shirt in question is, daukat antzerakua, baina. Eske zuek. Da, animal print, da top bat, planitzen da, alo, ez da forma eskote corazon, baina estilua. Eta gero dauzkan mankako lan hemen gomiakin, holan. Eta behian bebai. Beko honek, no me convence, ez dakitzela geratuko dan, baina uste dut dala top bat, praka beltz batzukin edo bakero batzukin hola superponible. Oso kompra,
ona, kamiseten atletik. Eta azkenengo paketia erosi nioana da, zela ez, Zara Kids. Bueno, dia zapata batzuk. Eta noi olako zapaten atletik pila bat denbora, baina pila bat. Kontua da, pues que no. Osea, gustatzen jatenak, jaten ondo geratzen, osea, dauketan gauzostua, eta bestiak jauzitxe jaten, orduan, ikusi nitxun honek, eta zenean, perfektuak dira, claro, €6, pues no, esan pertinentia. Eta ikusi nitxun 20 den €25, eta zenean, aiama, igual merki hau salten dozta. Eta merki hau esan nitxun, €15, osea, la reina del regateo, no, podría ser, sí. Eta etiketiakin. Dia, Zarako zapata honek, dia estilo Birkenstock, edo ez dakitzela deitzen dan, behitu, eske etiketiakin, hemen jartzen dago. €26, pues nada, niri 15. Eta holan daukezuela gogorra, eta txuelita honek no me convencen mucho, baina, bueno, nik uste dut que quedan monos también. Eta holako zapatetan niretako importantiena da, eukitzi hau, atzeko hau, porque niri hankia se me sale daki eta ezin da. Eta orduan, pues, nago superposik nire konperra honekin, eta agerrondo geratzen jaten hondi ez ditut probatu. Eta ja, 20 deko dana erakutzitan gero, nire zuen erakutzi, Bergarako denda baten, Lonbide deitzen den zapata denda baten, erosi dituten botak. Porque, bueno, ikusi genio zen eta zeren deskontuakin, eta normalian 36 taila edo da oso infantila, edo da oso zatarra. Eta ikusi genio zen bota honek, eta nire amak esan zoroztan sartu eta erosi inmediatamente. Honek, beltzak, bueno, en plan estilo Martins beltzak, brillantiak dira, que guai, porque pasatzen dozu trapu bat ez daia garbi dare, eta, bueno, gauzia da, daukela ari horixa. Eta hori da muy karakteristiko de Martins, orduan, pues hori. Pentsatzen jat super politxak, eski, in love. Eta ez du jat komentatzia, 20 paketetan nik baloratzen dut mogollon, jendiak epintzia notitak, osea, me hace kriston ilusioa, en plan, pertsona horrek zeola kurra hau eta importadotza, pues zela geratzen jaten edo que me guste. Eta kamisetak erosi jat Laurak neska berdinai, eta bidali dozta koiartxo hau, que, chulísimo, bueno, ez daketan koiarra edo pultzeria. Koiarra bezala niri me queda pequeño, eta pultzera bezala handi. Kamiseta number 1, nik uste niban jatera sartu behar, baina gustatzen jatzela geratzen dan, eta gainera konjunto, eyelinerrakin, eta prakabakeruekin normalien eja gustatzen, baina, ja me gusta. Kamiseta number 2, hau pixka-pixkat motzaua da, ez da inestua bestia bezala, eta bueno, nik uste dut ondo, gustatzen jatez nago itxuta berdea eramatera, baina ja me gusta. Hirugarren kamisetia da hau, eta esaten notzuena, eske behitu hemen, hau jatu gustatzen ikusti, eta sujeta hori ikusitzen da. Ez dakit, hemendik daukat pixkat suelto. Eta atzetik, pixkat, ez dakit. Top honek, me convence, pero no mucho. Osea, estampaua pentsatzen gat super politxa, baina zela geratzen gaten, eske, eta sujeta hori gabe eramatia ez daukera bat, porque, claro, ez gomen nago eroso, eta eja gustatzen zela geratzen jaten. Neri, beste datzen dako, me encanta, baina niri, eske no me veo. Bueno, nik neuskaran munduko esperantza dana kamiseta honetan. Eta geratzen gat horroroso, osea, super satarra. Mangak, eske, uste dut imiotela jarri olako tirantia kamisetiai. Edo igual volante batzukin. Ez dakit, baina honen mangak, por favor, eske, que horror zuek. Feísimo. Hau, zati hau, baritan mal, ez? Baina mangak... Txiga, baina gajon. Bueno, prakak... Holan geratzen dira. Kamiseta honekin, pues ya me gustan. Prakak pixkat simurtuta dare, baina... Aprobamos. Guazen bestia probatzera. Praka berdea geratzen dira holan. Eski ez dakit, hau daukan oso flojua, tiro altua dan, tiro bajua dan, ez dakit. Petua da, txula da, hau, eske, zelakua da, osea, super politxa, me encanta. Bai, asko.